Beno, tutorial honetan jarraituko dugu ekuazio sistemak erabiltzen problemen ebazpenerako. Eta lau problema ikusiko ditugu adibide modu. Orduan, lehenengoa, kasu honetan esaten digute ikastetxe jakin bateko ikasleak, DBH-koak eta batxilergokoak batuta 220 direla. Bai? DBH-ko ikasleen 142 eta batxilergokoen 152 neskak dira. Hau da, 186 neska dira guztira. Kalkulatu zenbat ikasle diren DBH-en eta zenbat diren batxilergoan. Orduan, buruketatik, dauzkagun datuak, aterako ditugu eta izendatuko ditugu, bai? Orduan, bi ikasle mota ditugu, DBH-koak eta batxilergokoak, bai? Orduan, DBH-ko ikasle kopuruari deituko diogu adibidez X. Orduan, DBH kopurua guretzako izango da X. Eta batxiko kopurua izango da Y. Vale. Eta dakigu guztira direla 220 ikasle. Beraz, guztira 220 ikasle. Vale. Hau da dakiguna alde batetik. Gero, beste aldetik ematen digut ere nesken proportzioa, bai? Vale. Dakigu DBH-en daukagula 142 direla neskak, orduan. 142 DBH-en ditugu neskak, bai? Edo amartar moduan, badakigu 142 dela 0,42. Eta batxin, dakigu 152 batxin direla neskak. Vale. Amartar moduan 0,52. Eta dakigu bebai guztira ditugula 186 neska. Vale. Bi egoera hauetatik, bi ekuazio aterako ditugu, bai? Bi ezagun ditugu, bi ekuazio aterako ditugu, horrela sistema bat osatuko dugularik, eta ezagunak askatuko ditugu, bale? Orduan, lehenengoa, ikasle kopuruarekin dakigu, DBH-ko ikasle kopurua gehi batxilergoko ikasle kopurua direla 220. Eta bestaldetik dakigu, nesken proportzioa dela 142, beraz, 0,42 dauzkagula DBH-en, orduan 0,42 bider X izango litzateke DBH-ko nesken kopuruaren proportzioa, eta 0,42 bider Y direla batxiko ikasle kopurua dela neske kopurua batxin, bai? Eta guztira, bi hauen batuketa dela 186. Hau edukita, ekuazio sistema bat osatu dugu. Eta askatzeko, erabiliko dugu kasu honetan ordezkatze metodoa. Bai, erabili dezakegu edozein metodo, nik aukeratu dut ordezkatze metodoa, bale. Ordezkatze metodoa. Bale. Orduan, egingo dudana da goiko ekuazioan Y askatu, eta geratuko litzaidake 220 ken X, eta beheko ekuazioan ordezkatuko dut Y dagoen lekuan 220 ken X, beraz geratuko litzaidake beheko ekuazioan 0,42 X gehi 0,52 Y, eta iren ordez jarriko duanez 220 ken X, guzti hau berdin 186, bai? Bale, eta orain jarraituko dut beko ekuazioan X ezaguna bakarri dudanez, X ezagun hori askatuko dut, bai? Beko ekuazio honetatik. Bale, orduan, geratuko litzaidake 0,42 X, jarraituko dut hemen, 0,42 X gehi 0,52 bider 220, hau da 218,4, ken 0,42 bider minus X, minus 0,42 X, dala 186. Bale, orain, X-ak beraien artean eragin eta zenbakiak nire ekuazioaren eskumako atalera pasatuz, geratuko litzaidake 0,1 X dela 22,4
lau. Beraz hemendik x askatuz, x izango litzateke, 22,4 zati 0,1, 224. Vale. X da 224. Eta orain, nik ordezkatuko dut hemen lehenengo ekuazio honetan, bai, honetan ordezkatuko dut x jakiteko zenbaden i. Beraz, i izango da 420 ken x eta x berrean 224 jarriz, honek ematen dit 420 ken 224 186. Vale, ja dakat soluzioa, bai, orduan, soluzio litzateke, gure soluzioa izango litzateke, x direla 224 eta x-en DBH-ko ikasle kopurua, orduan, DBH-en 224 ikasle, eta batxillergoan 186. Bale, hau litzateke. Venga, esaten digute. Hasieran biek batera 70 euro balio zuten kamiseta eta prakak 55,72 euro ordaindu ditut. Vale, hasieran biek batera 70 euro balio zuten kamiseta eta prakak erosi ditut 55,72 eurotan. Bai? Ondoren, kamisetak 118ko deskonto zuen eta frakek 122koa. Zenbat balio zuten hasieran gauza bakoitzak? Bai? Vale. Orduan, kamiseten hasierako prezioari deituko diot x eta praken hasierako prezioari deituko diot y adibidez. Orduan, kamisetak hasieran x, frakak hasieran y. Bai? Eta esaten didatena da. Kamiseta daudela 118ko deskontuarekin. Orduan badakit, 118ko deskontua daukala kamisetak, beraz ordaindu dut, 182, bai? Orduan ordaindu dut 0,82 balio zuen preziotik, beraz 0,82 biderekiz ordaindu dut. Bai? Hori da, ordaindu duen zatia. Kamisetak x balio zuen, eta nik ordaindu dut 0,82 zati hori, bai? Frakek zeukaten 124ko deskontua. Bai? Beraz, ordaindu dut 124, 78, beraz, amartar moduan 0,78 i hasieran balio zuenetik, bai? Vale. Eta orain beste datu batzuk dira. Hasieran ere, guztira, frakak gehi kamisetek balio zutela 70 euro. Guztira, hasieran, bai, bien batuketak balio zuela 70 euro. Eta beste aldetik badakit ere, guztira ordaindu dudala, deskontuarekin 55,72 euro, bai? Hemen ez duzait euro jartzea. Vale. Orduan, hemendik bi ekuazioa atera ditzazket. Lehenengo hasierako etatik badakit hasierako prezioa x gehi amaierakoa, x kamisetan gehi hasieran, i fraketan honek eman bardi dela 70. Eta bestetik dakit proportzioa, bai, deskontua eta gero, 0,82 kamisetaren zati hori ordaindu dut. Gehi 0,78 fraken zatia izan bar dela deskontua ordaindu duena guztira. 55,72 alegia. Bai? Bale, hemen daukat nire sistema. Bi ez ezagun, bi ekuazio, eta basteko metodoren bat erabiliko dugu. Nik kasu honetan ere erabiliko dut ordezkatze metodoa, bale? Bale, ordezkatze metodoa. Bale.
Orduan, askatuko dut lehenengo ekuazioan I, eta geratuko litzaidake I dela 70 ken X. Hauxe, ordezkatuko dut nire bigarren ekuazioan I dagoen lekuan 70 ken X ordezkatuz, geratuko litzaidake 0,82 X gehi 0,78 iren ordez 70 ken X berdin 45,72. Bai, hemen diabeko ekuazioan X ezagun bakarra duenez, X askatuko dut. Orduan, geratuko litzaidake, ekuazio hori jarraituz, 0,82 X gehi 0,78 bider 70, 54,6. Eta 0,78 bider minus X minus 0,78 X. Honek eman behar dit, 55,72. Eta jarraitzen dugu. Xak. Beraien artean ere ingo ditut eskerrako atalean, eta zenbakia askeak Xik ez daukatenak eskumako atalera pasako ditut. Beraz, geratuko litzaidake eskerrako atalean 0,04 X dala 1,12. Hemendik X askatuz, 1,12 zati 0,04, honek ematen dit X dela 28. Bai? Eta X edukita orain, I atera barko dut, eta ordezkatuko dut hemen ekuazio honetan, I daukadan ez askatuta, hau delako errezena, I dela 70 ken X 28 dela. Atera dugunez, 70 ken 28, I da 42. Beraz, badaukat hemen soluzioa zenbat balio zuten gauza bakoitzak hasieran. Soluzioa izango litzateke, prakek 28, osea, barkatu, kamisetak hasieran balio duela, kamisetak 28 euro, eta frakek 42 euro. Hoxe, bale? Venga. Kasu honetan, zatike bateko zatitzaileari unitate bat batu eta izendatzaile bera utziz gero, zatikia berdin erdia da. Eta hasierako zenbakitzailea gorde eta izendatzaileari 3 unitate batuz gero, zatikia berdin herena da. Zer zatiki buruz ari gara? Bale, ordan zenbakitzailea eta izendatzailea, bai? Ordan, zenbakitzaileari deituko diot X eta izendatzaileari deituko diot Y hasteko, bale? Zenbakitzailea X. Izendatzailea izango litzateke Y. Bale. Eta orain, bi egoera planteatzen zaizkit bakoitzetik, atera barko dut ekuazioa, bai? Ordua lehenengoa da. Zatiki bateko zenbakitzaileari unitate bat batu eta izendatzaile bera utziz gero, zatikia berdin erdia da. Orduan, zenbakitzaileari bat batuz gero, bai? Eta izendatzaile berdin utziz gero, izendatzailea Y, honek erdia ematen dit. Eta beste egoera da, hasierako zenbakitzailea gorde, osea, X utzi dagoen moduan zenbakitzailea. Eta izendatzaileari 3 unitate batuz gero, osea, izendatzaileari 3 unitate batuz gero, honek herena ematen didala, bai? Hemen daukat bigarren ekuazioa. Behin sistema osatuta, askatu beharko dut, bai? Askatzeko kasu honetan, lehenengo ekuazioan adibidez, eragingo dut pizkatxo bat ekuazioa, bai? I pasatuko dut beste aldera biderkatzen, zatitzen dagoelako, alde honetako guztiari, kontuz, guztiari zatitzen egon behar du. Alde honetako guztiari zatitzen dagoenez, beste aldera biderkatzen pasatuko dut, eta eskumaldeko bi hau, bai, ere pasatuko dut beste aldera biderkatzen. Orduan, I eta bi pasatuko ditut kontrako aldera biderkatzen. Beraz, geratuko litzaidake, bi hau bider X gehi bat, izango litzateke bi X gehi bi, eta I pasatzen duenean biderkatzen I bider bat, alde honetan geratuko litzaidake I. Ekuazio honetan ingo dut gauza bera, bai? I gehi hiru hau eskumaldera pasatuko dut biderkatzen, eta beste izendatzaile hau
lehenengo atalera biderkatzen bai orduan. Lehenengo atalean geratuko litzaidake 3x, eta bigarren atalean i gehi 3 bider bat, geratuko litzaidake i gehi 3. Bai, orain ordenatuko ditut. Jarriko dut goiko ekuazioan x gero i eta gai aske utziko dut eskumako atalean, bale? Bietan ordenatuta izateko orduan. Hemen geratuko litzaidake 2x i hau dator kentzen berdin bi bestaldera pasatzerakoan minus 2 bihurtzen da, eta ekuazio honetan geratuko litzaidake lehenengo x-a da 3x, i ekarriko dut gehitzen dagoenez kentzen, eta beste atalean utziko dut 3a. Horrela ordenatuta ditut. Eta konturatzen naizenez, bietan daukat minus i, bai? Orduan egingo dut goiko ekuazioari ikur guztiak aldatu izateko plus i. Bai, orduan, bider minus bat egitea izango litzateke, ekuazio honetan, denari ikur aldatuz, minus 2x gehi i, berdin bi edukiko nuke, eta hau dagoen moduan utziko dut. 3x ken i, berdin 3. Horrela, batzerakoan, i desagertuko zait. I ken i, 0 delako. Orduan, orain batuketa egingo dut. Minus 2x gehi 3x, kasu honetan, x. Eta bi gehi 3, bost. Beraz, badaukat lehenengo maitza, x berdin, bost. Eta, orain, i ateratzeko, ordezkatuko dut adibidez ekuazio honetan, i daukadala ja bestaldean aske. Bai, ordezkatuko dut x orduan. X dagoen lekuan bost ordezkatuz, geratzen zait, bi bider bost gehi bi, berdin i. Beraz, i da, bi bidera bost amar, amar gehi bi, amabi. Hemen daukat, iren balioa. Beraz, badaukat nire zatikia. Soluzio izango litzateke, x da izendatzaia, beraz bost, zati amabi, da zatikia. Bai? Bale. Hau izango litzateke soluzioa. Venga, egingo dugu. Bi zenbakiren batura, 34 da. Handiena, zati 3 egin eta txikiena zati 4 eginez gero, bi unitateko aldea dago. Bizatu diduren artean. Bale. Zer zenbaki dira horiek? Bale. Bi zenbaki ditugu. Bai, bati dituko diogu x, eta besteari dituko diogu i. Bai, orduan esaten digutena, bi zenbakiren batura 34 da. Bale. Hortik lehenengo ekuazioa. X gehi i, berdin 34. Eta bigarrena, esaten digutena da. Handiena, zati 3 egin, eta txikiena zati 4 eginez gero, demagun handiena dela x, bale? Eta txikiena dela i. Ordean, handiena zati 3 eginez gero, eta txikiena zati 4 eginez gero, bai? Barkatu, jarri dut gehiketa. Eta ez la gehiketa, bera. Esati gute aldea dela bi, ez? Orduan, handiena ken txikiena zati 4 eginez gero, bai, kenketa, honek biko aldea emango didatela, bai, diferentzia dela bi. Beraz, ekuazio litzateke, hori bai, handiena zati 3, ken, txikiena zati 4, diferentzia da bi. Bale? Bale. Behin, hau edukita, beko ekuazioan jarriko dut, izendatzaile egingo dut, 12 jarri MKT moduan, bai, ekuazio osoan, horrela izendatzailea gero kendu ditzazket, bai, orduan 12 zati 3, 4 bider x, 4 x. 12 zati 4, 3. 3 bider i, minus 3 i. Eta bik, ez daukanez izendatzailerik bat suposatzen dugu, orduan 12 zati bat 12, 12 bider bi, 24. Eta izendatzaile guztiak kaintzen direnez hori geratzen zaigu. Eta goiko ekuazioa momentuz berdin utziko dut. X gehi i, berdin 24. Orain, erabilik beharko dut ebasteko metodoren bat. Kasu honetan nik i desagertzea nahiko dut, bai, orduan egingo duana da, goiko ekuazio guztia, hau, bider 3 egingo dut. Gero, erabiltzeko laburtzen metodoa, bale? Batzerakoan desagertu daitezen orduan. Goiko ekuazio hori bider 3 eginda, geratuko litzateke 3x gehi 3i, berdin 24. Eta beko ekuazio utziko dut dagoen moduan. Bale, beko ekuazioa, geratuko litzateke dagoen moduan hori da. 4x ken 3i, berdin 24. Orain batuketa egiterakoan,
i desagertuko zaidanez, ez ezagun bakarra geratuko zait. Orduan, 3x gehi lau x, 7x. 3 3, 0. Eta orain, 34 gehi 24, barkatu, hau ez da 34. Hemen erratu naiz, karo, 34 ez dut biderkatu biderriru, kontuz. Hau, askotan egiten duzuen faioa, eta nik ere egin dut kasu honetan. Hau ez da 34, bai? 34 ere bider iru egin bar dut, bai? Orduan, 34 bider iru, izango litzateke 102. Hori bai. Orain, 102 gehi 24, 126. Eta x askatuko dut, 7 hori bestaldera zatitzen pasatuko denez, 126 zati 6, 126 zati 7, honek ematen dit 18 dela x, bai? Eta orain, i ateratzeko, ordezkatuko dut, adibidez, hasierako ekuazio honetan, bai? Hemen ordezkatuz, aterako dut i. X da 18, orduan 18 gehi i, izango da 34. Beraz, i izango da 34 ken 18, 16. Eta baditut hemen, ja, bi zenbakiak, eskatzen zizkiguten bi zenbakiak. Orduan, soluzioa izango ditzateke, handiena 18 dela, bai? Handiena 18 da, eta txikiena 16. Bueno, honek izan dira lau problema, poliki, egina ala, joango zarete truku hartzen, bale? Animo.